Europa federalista bat naizela, edo federalista Europa salea, ez? Orduan, nere ametsa, ja ametsetaz ari garela, bada, Europar federazio bat sortzea. Europako estatu batuen antzeko zerbait, ez? Eta hor, horietako estatu federatu bat, baina ja subirautza ere galdu duena edo transferitu diona guztiz. Europari, ba izango litzateke, Euskadi edo Euskal Herria. Euskal Herria zein ba, hor egon nahi dutena, jakina. Beste aukera posible bat litzateke, uste dut UPYD-ek proposatzen duena, apurtzea adibidez lurralde historikoak, eta ba, ez dakit nik autonomiak oraingoz badirudi baiet, baina noiz arte ez dakigu, baina nolabait bir zentralizazio batekin, gutxienez UPYD-ek esan egiten du, beste batzuek praktikatu egiten dute, esanez autonomian estatua defenditzen dutela. Bueno, zenbat lege eta zenbat eskuduntza berreskuratu nahian dabiltza azkenaldi honetan LOMCE adibiderik garbiena, ez? Baina besteak ere badira. Orduan hor kultura politiko bat dago oraindik kan gogoratzen orain asko hitz egiten da transizioko espirituaz eta eta claro, pentsatuz oraindik kan asko pentsatute urrunegi joan zirela transizio horretan autonomia kontuetan eta egin behar dena da berreskuratu potereak eta berreskuratu eskuduntza. Eta ikusita Europari ere, Europar Batasunari nolabait zeditu edo transferitu egiten zaizkiola, beste eskuduntza asko, orduan noren kalte hartu, ba, autonomien kalte. Eta prozesu hori nik uste dut Espainian gertatzen ari dena. Eta hori da lehenengo gauza beharrezkoa izango litzateke da apurtzea, prozesu hori, buelta ematea. Egigurenek esandako hori, ez? Aldez aurretik egindako esentziak eta kontzeptuak badauzkagu, badirudi, ez? Eta horiek dogma egiten zaizkigu. Eta hori ez bada, ja ez du balio. Orduan, gradualismoak eta gauza horiek ez ditugu askotan ontzat jotzen, ez? Jakina. Baina ezin duzu eremua akotatu edo mugatu. Eta nire ustez, hau politikaren eremuko kontua da. Eta politikan eztabaidatu behar dugu honetaz, eta demokrazia landu behar dugu. Horregatik nik uste dut, ba, gure esku dago bezalako iniziatibak eta ekimen horiek ondo daudela. Eta behar dute, honetaz nik uste dut, azpimarratu. Elementu hau azpimarratu.